Kaixo lagunok, Bilboko gaztei zuzendutako Arrapasan kaizialdi zirkuituaren azken zanpan murgildu gara. Arrapasan kezenaren aurrelanketa fasea kastinekin batera bukatu zen, eta orain, ikuskizunak taularatu eta egindako lana saritzeko unea heldu da. Sortu zan tailer gehienak ere egin dira, eta gazteek, orain, ikastaro trinko hauetan ikasitakoan beraien kabuz egiten jarraituko dute. Apirilean cupcake, bitxigintza eta smartphone bideo ekoizpena izango dira ikasgaiak. Sormenak ez du etenik. Bilboko Errekalde, Deustu, San Inazio, Begoña, Irala eta Basurtuko udaltegietan antolatutako entseguetan, ilusioa eta lan egiteko gogoa izan ziren nagusi. Gazteek irakasleen aholkuak eta proposamenak begionez ikusi zituzten, eta ditu hauen eskarmentu zein jarraibidei esker, kastinak prestatzeko aukera izan zuten. Arrapasan kezenako parte hartzaileak entseguetan buru belarri murgildu ziren, beraien ikuskizuna findu, kastinetan epaimaikideen oniritzia jaso eta finalean plaza bat lortzeko asmoz. Junior zein senior gala ikusgarrietako protagonista nagusiak izatea zuten helburu. Zidiraz Arrapasankeko 2015ko entseguak. Pilo bat talde aurkeztu diraz. Bakotxak berena bultzatu, kastina pasa eta irabazi nahi dabe. Baina ez dago danontzako paserik. Sari bat dago. Eta orduan pilo bat entzaiatzen dabiz. Bai, modalitate asko ditugu, aurrek urtetan modura, aurten esateko txiste kontalari bat be badaukau. Epaimaizak, aurten be ez da eukiko errez. Erabaki bat hartzeko. Ze benetan, nik ikusi dutenen arabera, kriston nivela dao. Baina zeuek esango zuen. Aber zein dan zeuen favoritua eta gizien gustaten jatuena. Hortelako, kastinetan ikusten gara eta han ikusiko dugu elkar. Agur! Let it be, da fortissimo. Let it be, let it be an answer. Let it be. Remember those rides I built with baby Janet home in town, and everybody did up a vibe. Baby, they never make a sound. Lehen entzun dugu zelako abotsa daukasun zelako ondo abesten duzun, nondik datorkizu zuri hori abestearena? Ba, beti da nik, egon nintzen datzatzen eta horrela, eta esen nire gauza gustokoena. Eta orduan kendu nintzen dantzatik eta abesten hasi nintzen. Osea, ez dakitxo ondo lortu bat, zu oindala gitxi hasi zara abesten eta konturatu zara olako abotsa daukazula? Olako potentzia edo? Bai. Entzun duzu, Eta nola geratzen zara edo harritzen zara, zuk daukasun ahalmenarekin edo zer espero duzu Arrapasanken egitea? Ba, nik dakidan guztiak emango dut eta, Oso, no. Baina bebai, lehen sekretutxu bat kontagaitxuz, bera oso lotzatisa dela eta emoten dutzola hor publikoaren aurrera urtetia pixkat lotzia, ezta? Orduan horraldetik belanduko duzu zeo zer, edo kontapurtxu bat? Bai, nire beldurrak endu nahi dut edo horrela. Eta zein gozu maizuen gomendioak, zer esan dutu Iñaki Marurik? Ba, ez lotxatzea. Eta abesti bat, nik daukadan plan pizka bat horke ez dakit edo egin ala ez, esan dit hori egiteko. Osea, zuk nahiago duzu segurura joan eta zure estiloa zein da igual lasaiagoa edo? Ez, nire estiloa da, baina nik bakarrik nagonean. Nik bakarrik bat abestun dut horrela potenteago, baina seguruan nago
publikoaren aurrean, pizka bat lasaiagoa bestia. Baina, Iñakiri kasu ingotazu eta beste abesti arriesgatu haua ingozu edo zer ingozu? Zurea da aukera, baina zingo duzu, esan hemen. Kaso ingo diot Iñakiri. Bai. Besterik barik ikusiko dugu orduan zer egiten daben. Kastinetan, ez da noiz dira kastinak? Nik astelenean daukat kastin. Vale, sorte hon eta animo! Areri, gure gitxarrizta gaztiari ze gomendizio montotzazu? Egon da horre dudan, ez da? Abestizak... Bai, berakari da, olako ondo honda, beran propuesti izan da, alako lau kanta, lau abesti ikarti oso politxak, ingles da bat euskeraz, eta oso ondo abestu rauz, egon gaz topaten, igual ze orden, ze, karo, zer un megamix, gero enbidanen loturak, ondo jomirdiz, eta hortxon gaz biharrin, baina berak gero erakutiz eta beste bigarren kanta bat, hori oso hobeto guan beste guztin aldin, karreran bertzin joi, eta hon hausi landuko, hausi kantia landuko, zelan eszenatok izan aurkeztu, eta vamos a por ello. Oie, nik topen ikustu zaitxuen lagonian. Ez dakin eure hori bada zen da percepzioa edo holandan. Bai, nivela altu dau. Bai, honek gaztin altin, oso ondo datoz, bai. Ez da egongo errez, ez da, nor pasa, norrez, holako nivela bada odanian, orokorrian, bueno. Bai, nik suertiak ni ez nahi jurau, así que nik, hori bihar latza, beste bat hilako txau, nik eurei bakarrik laguntzien mongotzat ontxe hiruazteko klatsitan, da gero ja, euren eskuda dana. Bueno, kasuein, gomendizuak hartu, praktikan ipini, eta sorte hondan hori. Que me ven morir, te sigo como le siguen los puntos finales a todas las frases suicidas que buscan su fin. Ni Ibai Alonso naz. Ibai Alonso, eta zenbat urte? 13. Eta zein gozu aurten arrapasanken, zein da zure propuestia? Joko dute piano abesti bat eta gero ahutsak ez akompainatuko. Eta, abersona ateratzen da. Eta Iñaki da zure maizua, ez da? Bai, Iñaki da. Iñaki da. Eta posik Iñakinagaz? Bai, pila bat. Zelako gomendizuken bote hotzuz? Berak ematen dizkit gomendizuak direla pianoaren zat, batez ere bedarako pianista eta holako gauzak bai eskertzen direz. Aurten da zure lehengoko aldiza aurkezten zaila? Ez, pasadan urtean ja aurkeztu nintzen eta finala aldu nintzen, baina ez naban irabazitan. Aurten berri osatzen. Hori da, eta aurten, pasadan urtetik aurten gora, ze aldatu da? Zure, ez dakit, irabazteko grina, bai baina lan gehiago ingo dozu edo zer aldatuko da? Pasadan urtean eta aurten dakoan planteamendu da guztiz ezberdin, pasadan urtean egin eban finala izan zen, kezi vestido de Whitney Houston, kezi ez dakit zer, eta aurten ingo duan gauza izango da guztiz diferentia, izango da más serio. Bueno, dena da serio, ez da? Bai, mugak eta limiteak, ateratzen bazara Whitney Houston ez jantzi eta kantatzera bazkenean, Bueno, animo, lan asko egin, da, sorte hon, bale? Eskerrik asko. Guztiok bat! Bueno, neskak, ameno, guztiok bat taldekoekin. Bat falta da, ez da? Bai, Ainara falta da. Ainara falta da. Hemen txarrapatu duz, bizak, topera, entzaiatzen. Zelan zuen andereñoarekin? Oso ondo, bai. Erakutzi dut zuen koreografia? Bai, bueno, egon garamen pasakitzen baten bora. Bai, entzaiatzen eta bai. Da, zelan, gustora? Bai. Atopera gauz, energian. Olatz etorri gure gana, etorri. Amen, gure... Olatz Gamboa,
Andereñua, da zelan ikusten duzuz, guztiok bat taldea. Ondo, gaur ezagutu ditut, Bai bakarrik egon naiz beraiekin. Bai, eta oso ondo. Da zelan? Ondo, bueno, bat falta da. Bai. Eta zuk ze gomendio montzazue, karo, kastinari begira. Ze, karo, jente asko presentako da, eta orduan gauza txikinak be, badauke bere garrantziz jazta. Bai, gauza txikiak hori esan diete, hori aurrera begiratu behar dutela, energiarekin dantzatu behar dutela, eta, bueno, printzipioz hori, denbora gutxi da. Dira, 3 minututan, dana eman behar duzu. Bai. Zer, eta urduritasuna igartzen da, entzeguetan, Apur bat bai, baina darmagu denbora ona etortzen. Osake, hau ez da lehenengo urtia, satozen harrapasankera. Pasan urtean egon ginen ere, ezakitzen zelan genuen izena jasna jugatzen. Baina bebai, dantza egiten bat bebai. Eta bera beste taldean. Zelako esperientzia izan zen zuentzako? Oso ona, bai, bertan, bueno, lehenengo apurbe urduri zagoz, baina gero ja, pasatzen zaizu. Orduan hau esperientzia janeskak esango zuen, gustatzen jatzu, ezta? Urduritasuna bai, baina gozatzen dala, ezta? Bai, asko gozatzen da. Bueno, besterik barik. Lan egitera eta eskerrik asko, neskak. Agur! Aldaketa bat egon behar da, ospatu behar duzu, egiri behar duzu, pausua baina, publikoak ikusi behar du aldaketa bat dagoela. Orduan, zai aukiko dutela, ezta, pizkate aukeratzeko jan hor pasako dan finalera, ezta? Bai, nik uste du baietz, zai aukiko duzu. Bueno, hemen daoz, The Swaggers taldea, Andreas entzajaten. Bueno, sartuko gara, ia zelan atrapaten dugu zen, bai? Neskak. Kaixo, terri hona, purtsu bat. Zelan? Bueno, zuek zari The Swaggers. Bai. Swaggers, baina taldeko bat falta da, ezta? Eta beran hor da? Leire. Eta zuek harrapasanken aurten zeingo duzue? Dantzatu. Dantzatu. Zelako dantza mota, dantza modernoa edo? Bai, modernoa egingo dugu. Ze gomendio mondotzu ez, Andreak? Ba, esan digu irribarre izatea. A ber, zelan da praktika? Eta ere esan digu publikoari begiratzea eta indarrarekin dantzatzea. Oso ondo. Eta praktikan ipiniko duzue? Bai. Bai, ez da? Urduritasuna badaukazu edo zein da zuen sentsazioa kastinen aurrean? Sartzen garenean eta horrela urduri jartzen gara. Baina gero ez. Gaude pozik eta hori. Nahi dugu ondo pasatzea. Hori da, baina azkenean garrantzitsuena ondo pasatzea da. Gainera, hori izango da tita antzespena, ezta? Askar pasatuko da, orduan disfrutatu behar duzue. Eta neskak, aber konta guri, irabazten baldin baduzue, 1.000 euroko saria, zein gozen duke? Ni ez dakit, igual, gauzak erosi edo bestela aurreztu handia izaterakoan. Eto, oso ondo. Ideia honak, da, zuk? Aurreztu edo laguntza emateko beste zenbait jendeari. Oso ondo. Bueno, entzun duzue. Zuek lanean jarraitu Andrearekin orain, gogor, eta sorte hon, neskak! Amaitzen dut, eta hor geratu behar naiz. Jendia txalo, eta zuek hor, argazki bat. Egin behar dizute, bale?
Hemen gaoz, Miriam eta Ainhoagaz. Bueno, zer, zuek talde bat zari edo zelan da? Ez. Bakarka, ja naiz, eta bera ere. Osa, holan, emoten dau talde lan bat edo ingo duzuela. Eta ze aurkeztuko duzu aurten Arrapasankera? Nire abesti bat, Zoriak deitzen dela. Bai. Eta nondik datorre zure haue abesti hau sortzearena? Ez dakit egia esan da. Batean, letra bakarrik, bai. Baina nik zu aurreko urtietatik pesaute zaitxo, urtero aurkezten zara, ezta? Eta aurreko urtietan be gitarragaz aurkeztu zara? Lautegiatu abestia abesten. Gogoratzen az. Eta aurten ze ezberdin emongotazu, ze toke ezberdin emongotazu Arrapasankeria ber? Nire abestia. Oso ondo, bai. Eta nire hautza askoz potenteagoa da, eta hori. Urte bat gehiago jazta. Claro. Ainhoa daukagu beste aletik. Da, zuk zer aurkeztuko zu aurten? Negu aion eta abestuko dut. Negu aion, bai. Aurten da lehenengo aldia? Bai, lehenengo aldia da eta ez da izango azkena. Bai. Oso ondo, eta zelan animatu zara ba? Edo bate-matek esan dutzu, edo? Nire lagun bat etorri zen WhatsAppetik esan zidan, eta Gmail bat bidali egin nuen, eta azkenean ona etorri nintzen eta hemen hau. Eta gainera hemen klaseekin, andereño eta maisu profesionalekin, zelan sentitzen zari, esperientzi polita edo? Bai, oso polita eta esperientzi berri bat niretzat, ze nik ez naiz inoiz ez egon estenatoki baten aurrean, abesten, dantzatzen baina abesten inoiz ez eta oso polita. Bai. Eta ze gomendio mondotzu ez gaur hemen? Gitarrarekin bestakorre bat egitea eta nola abotsa gehiago ateratzea, asko lagundu didate, menik egia esan da bai, asko. Eta zu horre kastinean, estenatokira urteten zainean da, hainbeste pertsona da, imaginatu. Ze urduri piniko zara. Bai, asko urduritasuna sentituko dut, baina oso handia, oso txarto pasatuko dut, baina gero ondo aterako naz eta alduan guztia egingo dut. Bai. Gaoz, aurtengo Arrapasankeko bi mutil gazteaz, honek antzerki zengo dabe, ezta? Bai, aurten ingo dugu antzerkian, pasen urtean ere apuntatu nintzen, eta musika egin nuen, hip-hopa besti bat. Eta aurten jo niri esan diot, hori egiteko antzerki fragmentu bat, eta hori. Eta nondik datu arau ideia antzerki zati txiki bat etxiena? Alfred Hitchcock Lasoga ikusi nuen, eta hortik atera dugu estena, modifikatu dugu pizkatxo bat bi pertsonai bakarrik agertzeko, eta hori entzaiatu genuen pasan astetan. Eta gidoia ze biotako batek moldatu dau edo batematek lagundu dutzu edo? Bera egin du, hasieran geneukan gaztelaniaz, baina gero hori ugaitxikin itxin genuen, eta esan zigun euskaraz egiteko beto, zegoela hori Arrapasank euskaraz bultzatzeko, eta hori egin genuen euskaraz eta finala, azkenengo momentua asmatu genuen gure artean. Eta nondik datorkizu zuri hau antzerkizen zaletasuna edo aurretik induzue antzerkize edo bakarrik Arrapasankerako prestatu duzue hau edo? Antzerkia egiteari txikitatik, betidanik, ez dut izan bueran besterik izan. Ni bakarrik 2 urte daramatxat antzerkia egiten.
Eta, zelako trajektoria da izan duzue Arrapasankera heldu arte? Bueno, ba, hori, nik hasi nintzen antzerkia egiten batxillergo hasi nintzenean, hori, arte eszenikoko batxillergoa. Eta, bueno, ba, gustatu zitzaidan asko egitea, eta, bueno, ba, zeletasunez egiten dut, eta hori, ere bai egiten dut klaseak partikularrak, hori, klase partikularrak artebin. Eta ez gehiago, osea... Ze ondo, mutila, ba, bueno, behitu, gainera Arrapasanken dago dantza, gehien bat dantza ikusten da. Gero, abestiak, baina antzerkizak itxien ikusten dena da. Zuek, ze espektatiba daukazue finalari begira? Ba ez dakit, baina lantzen badugu uste dut gauza polit eta eder bat geratu aldela. Ze gomendizio mondotzu ez, gaur? Irakasleak? Bueno, hori, gidoia ondo irakastea, ondo ikastea barkatu. Ondo ikastea. Eta hori, espresiboa izatea, hori, tentsio hori publikoari eramatea. Eta, bueno, hori, paperean sartzea, osea, zure pertsonaian sartzea. Eta hori, gestuak ere, hauskapena ere bai. Benetan nik estena ikusi dut eta benetan unkituta geratu naz, nire ustez oso potentea da. Eta zenbat entzaizo ingo dozu ez, bueno, kastineia elaster da, baina zenbat ordu edo zenbat egun pentsa dozu entzaiatzea biok? Ba, hurrengo astean egun batean geratuko gara entzaiatzeko, ze posibilitateak daude. Nire ustez, ba. Eta zuzi uste duzu? Bai, hori, orain arte igual ez dugu entzaiatu asko, hori, igual 3 egun edo 2 egun egon gara hori entzaiatzen. Eta, bueno, ondo egiten badugu orain, gehiago entzaiate badugu, ba, igual posibilitatea daukagu. Bueno, mutilak, sorte hon, animo, eta holan jarraitu. Bueno, ba, hemen gauz, Itziar Ituñoaz, aurten Arrapasanken irakasle honetan estreinatzen zara, ezta? Bai, lehenengo aldia da. Eta ze kontokotzu ba. Kriston esperientzia izaten dabilela? Ba, hoxe. Bai. Kristona, bai, oso politia. Bai, zetorten da bakoitzak bere ideiarekin etorten da, eta oso interesgarriena da euren proposamenak ikustea eta aholkuak emotea. Sekula ez jatatokau. Hori galdetzeko naz. Beti aldrebez, ni beti hor eta besteak aholkuak emoten edo zuzentzen eta baina bestaldean egotea oso interesgarria izan da. Eta maila oso altua da. Bai, ezta? Bai, behintzat hemen niri tokatu zaidana tela, erabakitzea izango da gatza. Bai, eta zuk, claro, bebai modalidad diferente asko daoz, dana batera. Eta orduan, bueno, claro, emoten dozu zen gomendizua pestira danentzako bardinak izango. Ez da edo? Bardin-bardinak ez, baina badago gauza bat, orokorrean beti errepikatzen dana da, bueno, edozein gauza dela eta artea da komunikatzeko. Orduan, bai dantzan, bai kantatzeko orduan eta antzesteko orduan edo txistea kontatzeko orduan, publikoari komunikatzea da kontua. Orduan normalean hori nire aholku orokorra hori izaten da berze gure duzue komunikatu. Hori eukin kontuan. Ze dantzari batek egin aldago oso polite dantza, baina komunikatzaile hona izan behar dau. Eta interpretatu edo sentidu edo bota, ezta? Kantatzerakoan bardin, igual izen alzara oso ona teknikoki, baina hemendik pasatu behar da, zeo zer. Interpretatu egin behar da, ezta? Kanta bat interpretatzen da, dantza bat bai. Dana. Eta alde hortatik, bueno, gero espazio kontua, hori kontrolatzen du dana. Zelan espazioa zelan erabili, zelan hurbildu, zelan, ez dakit, holako gauzek. Eta, bueno, ni dantza apurtxu bebe egiten dut, eta, bueno, horretan, bai. Hori ez nekiz. Horretan, ja, enaz sartzen, euren koreografiatan da hori nik errespetatzen dut, baina, bueno, igual gauzatxoek ikusten dozu ze, hori bilida hor txentun da, hundiago egin da. Hip-hopetan, egiten dut nik, bai. Horre gauzak, hauntxe gauz, adinik ez da horretarako edo noiz. Ez ba. Ja, gero pausu guztiak buruan gordetzeko. Txarro izango dira agujetak.
Bertan 10 talde lehiatuko dira, zeintzuk izango ote dira aurtengo talde irabazleak? Martxoaren 28an eta 29an epaileen iritziz 1000 euroko txekean nork merezi duen ezagutuko dugu. Epaia ezagutzeko irrikan ez da, zatoz Bilborrok aretoan ospatuko diren finaletara eta zuzenean bizi. Martxoaren 16an, 17an eta 20an gazteak urduri eta gogotsu heldu ziren Bilborrok aretora. Izen ematetik buruan zuten kastinaren ordua zen, publikoan beraien zenide zein lagunen saioa ikusteko zain zegoen. Epaileek balorazio horriak eskuartean prest zituzten bitartean. Guztira, 167 parte hartzaile aktibo izan ditu aurten Arrapasan kezena. 72 talde entseguetan, kastinetan ibili dira. Arloi dagokienez, dantza, musika eta antzerkia izan dira nagusi. Bilbon talentua errotuta dago. Azken 10 urteotan, Arrapasank egitasmoak ere indako hasiak ere bere usta emankorra izan du. Arituño eta Ugaitz Alegri aktoreek taldeen lanak baloratu zituzten, baita Sabiju abeslariak ere. 3 epaileak entseguetan aritu izan dira irakasle gisa, eta kastinetan lehiatuko ziren gazteak ondo ezagutzen dituzte, beraien bilakaera gertutik bizi izan baitute. Nork merezi ote du finaleko plaza? Une oron beraien buruei galdezka ibili ziren. Erabaki latza, erantzunkizun itzela. Atrapan azu, gauza behitzen. Ze, nik ikusteot kutsa bat, hainbeste gauzaz beteta, ikutu barik ezin zion. Me encanta, lumak eta, me encanta. Bueno, aurtengo Arrapasank estenako kastinetara heldu gara. Bilborrok gora arte beteta, hainbeste gazte euren proiektua eta euren lanak erakusteko prest. Eta epaimai bat, kriston lan eukiko dabena. Zingo dabe, guazen ikustea. Arratzaldeo mutilak. Gu ezagutzen gara, ja, pasan urtetik ez da? Bai. A ber, nortzu zari. Ba, hemen Dani, Inigo, Josu eta Aitor. Aha, eta zuen izena? Crossover. Crossover. Fenomeno, eta pasan urtean, lehenengo aldiz izan zen, aurten bigarren aldiza, zer aldatuko da? Zer bereziz jamongotzazue aurten pasan urtean ez utzazuena emon, a ber? Bueno, gure bestietan kaina gehiago dago eta orain badakigu gitarrako hobetu aprobetxatzen begitarrak eta ere bateriaren erritmo konplexuak egiten ditu. Oso ondo bai ikusi dugu irudietan. Zaitxik zagozen lotzatuta. Ni jarri nahi super urduri eta ez dakit super urduri, inoiz baino gehiago. Bai, zer da, lehenoko bidarolan estenatoki baterioten zarina abesten? Ba, nik ustut baietz, abesten bai. Bai, abesten bai. Baina oso ondo jozuen, ez gake, gu entzuten egon gara eta benetan oso ondo jozue. Orduan urduritasunak ez dutzu abotza mugitu, Bai, pila bat gainera. Bai, Bai. Bueno, nik uste dut, bueno, ez daigula oso, bueno, zaitala oso ondotera, baina berak esaten du zet, así que... A ber, zer dinozu, a ber. Ba, a ber, berak esaten du gaizki egin duela ez, baina, que ba oso ongi ateratzaio, así que, ez dakit. Kriston esperientzia eta pasaen urtean apuntatuko ginen, bueno, apuntatuko nintzen ni beste lagun batzuken eta
gogoekin gelditu ginen azkenan, eta hori, itxaroten egon garela, eta ensaioetan eta dena super ondo pasatu dugula, eta hori, oso ondo, esperientzia super ona. Gogoratzeko eta dena, Super politxa! Ez que, unkituta etxigaitxu baiet. Ai... Bueno, hemen gaozu gaitza alegriagaz epaimaikidea, eta zelan doiaz kastinak? Bueno, ondo, lehenengoko kastin eguna eta ja talde desente pasatu dira, gaurko gehientsuenak musikariak eta kantariak dira, eta lan bikain eta potenteak daude benetan. Bai, ez da? Bai. Ez da beukiko honek lan erreza, ez, baterez. Gainera, kategoria bitan sailkatzen dira, juniorrak eta seniorrak, eta hor nabil esaten dut, ja eske amarrentzako jalekurik ez dago, esaten dut, baina eskain honak dauden. Bai, eta oindik geratzen dena, ez da? Bai, oindik beste egun batzu geratzen dira, eta esatezu, ja, baina eskai baditut hor, ja, 7, 8, 9, ja, onak dituenak, eta amarrentzako banatu behar ditugu akarrik txartelak, eta lan oso zaila. Mesedez, nik honetarako ez dut balizo. Ez dut bape balizo, arratzaldeon. Arratzaldeon. Nion laitz demi edo lobatu egin dut. Guau, eta gustatzen jatzu aberlari hori? Bai, asko. Ez dut askotan entzuten, baina asko gustuko. Oso ondo, eta zelan sentitu zara hor gainean? Oso urduri, baina benetan gusto handia izan dut eta... Bai. Orduan, esperientzia politxe izan da, ezta? Bai, oso polita. Da, ze uste duzu? Orokorrean zelako nivela dagoela hemen barruan uste duzu? Uste dut denek oso nivel ona dutela eta asko gustatu zaizkit presentazio batzuk eta oso politak. Nagore! Oso ondo. Guau, benetan oso ondo kanta oso, Eskerrik asko. Zure sentsazioa zein izan da? Bueno, gustura. Urduri baina, bueno, ondo. Bueno, baina urduri danak esaten da, hemen kastinatzen datozen danak urduri daoz. Eta zer esan dutzu epaimaiak? Ondo, bueno, gitarra pizka desafinatuta egon dela, baina gustatu zaien nire hautsa. Zure sentsazioa zein da? Ondo, nik uste dut ondo. Ondo, ez da? Bai. Bai, oso ondo. Jo, bai, asortea duzu, finalan ikusten garen eta ordano batera zelebraten dugun, bai? Finalera zailkatzeko epaiek ikuskizunaren kalitatea, originaltasuna, euskararen erabilera eta jarrera kontuan hartuko zituzten. Maila handiko ikuskizunen artean aukeratzea ez da batere lan erraza. Zizinenetik ona zer hobetu duzue? Gogoak, aurpegiak ez egotea bakarrik serio, espresatzea, barregitea, disfrutatzea. Hori ez da. Norberak ondo pasaten badau publikupe baiz, da? Bai, asko. Da, bueno, zer erakutzeko duzue aurten arrapasanken? Guri dantza asko gustatzen zaigu eta orduan jendeari nola disfrutatzen dugun dantza egiten erakutzen nahi diegu eta gogoekin eta... Oso politxan, eska. Benetan, Baina hondik ez duzue kastina, Ez, oraindik ez. Gara, azkenak. Bueno, ze bai, honek dantza ingo duzu ez da, zelan deitzen da zuen taldia? Iai. Irati, Ane eta Irene. Hortik dator orduan izena. Bai. Da, zelan zaoz, horrezten atokira, ion baino harino. Erduri. Bai. Bai. Bueno, hemen gauz, junior taldeko Mikel eta Álvaro gaz, ez da? Bai. Da? Zer ingo dozue, gaurko kastinan zer indozue? Abesti bat kantatu dugu, lo mejor está por venir. Bai. Baina zati bat moldatu egin dugu euskarara.
Nola? Osa, erderat euskera ibilitza indozua bestiza? Eta zelan, aldozua besti zatitxu bat abestu intxe? Beti honena, etorriko dena, akatsan diena, ez da zaiatzea, maitasun musu bat. Zauria zendatzen du, ekaitza doala, eguzkia dator, Finalak ate joka ditugu, asteburu honetan, martxoaren 28an eta 29an, sormen prozesu trinko eta parte hartzaile baten emaitza taularatuko da. Kastinetan, epaileek aukeratutako taldeen lana txalotzeko unea heldu da. Miren Gaztañaga aurkezleak gidatutako finalean, gazte bilbotarren talentuak eta talde lanek Bilborro karetoa argistatuko dute. Antzerkia, musika, dantza eta 11 sorpresa. Doako sarrera baten truke, gala ikusgarri bat ikusi eta biziko duzu. Arratsalde entretenigarri bat pasatzeko prest, zatoz, ez zara damutuko. Zure lonja janzteko altzariak eta etxetresnak doainik irabazi. Lonjazang Bilboko gaztei zuzendutako enkante moduko bat izango da. Lonjaka parte hartzen da, eta izen emateko irubebikoitza.errapasang.com webgunean duzuen fitxa betetzeaz gain, lonja bakoitzak bere aurkezpen bideoa bidali beharko du. Bideorik originalenak eta euskarari presentziarik handiena ematen dioten hainbat lonja izango dira apirilaren 25ean Bilborroken lehiatuko direnak. Finalean gazteek beraien lonjak, janzteko altzariak eta etxetresnak eskuratu ahalko dituzte. Sofak, telebistak, dekorazio elementuak, baina horiek eskuratzeko dirua erabili beharrean, proba divertigarriak gainditu beharko dituzte. Hau sartzen alzara, parte hartu! Gazte bilbotarrek badute zerekin gozatu. Eta zu, zeren zain zabiltza, zatoz aurtengo galetara publiko gisa ala datorren urteko edizioan izena eman. Zure gustuko ekintzak egiteaz gain lagun berriak ezagutu eta esperientzia astezinak biziko dituzu. Baiatz gustatu! Seguru aurtengo edizioko irudiekin inbidia apur bat duzula. Zure zain izango gara. Bien bitartean, Arrapasang!